Bart Lombrant. Jesús María Suso! ¿Qué Suso! ¿Qué? Amatasun hori mesedez, eh? Honazkio egun bidar entzun dugu. Dano zoratu bigata. Alaken, alaken, ala pikula tumpaire, erresponde la tipula pumba, Jesús María jainkoa zen. Atiende, Juli, me aprendí la Gabon kanta. Pero a ver, una pregunta. Zer esan nahi du erresponde la tipula pumba? Zer pintatzen du tipula Gabon abesti batean? Isilik egon biza. Venga, isilik egon zatxe eta lagundu ez girnaldak ondo pintxe. Bai ba, no te ondikan ez tozu bueltan bixaldu. Tranquila, mujer, que ahora viene el mensajero jasotzera. Erresponde la Baten bazaldu zuela. Bat ere ez. Ja, normala. Zein okurten gako 13 numeru erostu. ¿Qué? 13. Como nosotros, os hermanos Ferreira. Martxoak 13, como nacimiento do Suso. Eta 13. Kalabaza eman zidaten neska zu ezagutu aurretik. Kaixo, loteria bila dator. Ta bide batez jarri jazu boka eta eramateko. Bakala un tortilla ipiniko zut, eh? A ver, rapaz, eta tú quieres lotería? Nik? Ei. Jasotako numero bakoitzeko dezimu bat hartuko banu, akabo solata. Pero mira qué número, mira, mira qué guapo. 13. 13? 13. Honek suerte txarra emateu, ez da pentsature. Ta Coca-Cola bat ere jarri jazu. Coca-Cola. Jarri. Aquí. A ver, Juli, escúchame, si compramos un décimo nosotros. Nahizu, nahizu, baina ez gazku tokako. Vale, a ver, emaidazu ba niretzako, bi Julirentzako eta hiru por si acaso. 1 gehi 2 gehi 3, 6. No, bat, bi eta hiru, hiru, bat, bi eta hiru. Hemen, bokadillo. Venga. Aquí está esa Coca-Cola. Esto por aquí. Eta 3. Esto por acá. Venga. Hala. Bueno, ia suerte daukazen da tokatzen zaizuen, baina zenbaki horrekin, Pues como toque da mutuko zara, que la 13 no se olvide. Aio! Agur. Kaixo, pareja! Hombre, don Fede, aspaldiko, baino... Aizu, baino hau zer da, ze la paga extra. Hey, Juli! Ai. Hementxe nator, makinatxo honek aginaldotxo bat emoten dostenero, epi! Eta biharko loteria erosi al duzu. Loteria erosi! Beitu! A ver. Beitu zenbat! Da denak erregalokuak, eh? Club Deportibokoa, jubilauen elkartekoa, yoga elkartekoa, parrokixakoa, bueno. Bueno, ba, guk hiru dezimo erosi ditu eta bat zuretzako. Bai. Hala, bai, hartu numeroa, donatibo de Navidad, eh? Eta bihar etorriko zara zozketa ikustera, Pulpiño eta Albariño hartzera. Hala! Allá Olentzero. Eu teño presentimento de que va cambiar a nosa sorte. Ui. Eta potoloa tokau eskero? Nik argi daukat. Karibian kapillatxo bat zabaldu eta bertan jubilau. Ai, duplesa marinadorren, urrezko barandilakin. Volver á miña terra eta hartu percebeak goiz eta gau. Lanpernatan, egun oso? Barandilla de oro. Sí. Uste dut potoloak urten dabela. 13, 2 millones de euros. Zer esan dau? ¡Trece! ¡Trece! Pues 13 de hamahiru, así que nos ha tocado. No, vamos a ver un momento, a ver, un millón euros. Eso son 20 millones de pesetas. ¡20 millones! ¡20 millones! Aberantzaga! Bai, mesedez, telebista, bai, tokia mesedez, bai. Hemen dago loterirako sari nagusia tokatu den tokian. Bar Lombrando pozez zoratzen daude, eta ze sentitzen da, ze sentitzen da? Poza, sentitzen poza. Dagoeneko hurbildu al dira, gainontzeko irabazleak. Bueno, sí, va, aquí está la paisa, a ver, la Juli, ¿dónde está Juli? La Juli y aquí Jesús. Ama, ama, etxe, aberastu inga! Deitxu, deitxu butroiko Jabiei desan, Castillo erosiko zauela! Ikusten duzue, poza eta zoriona nagusi, Bar Lombrando. Bai, zer egin behar duzue diruarekin? Bueno, vamos a ver, yo ya lo tengo organizado. A ver, 10 milioi dijoa para un Touareg, eh? Beste 5 milioi para comprar un yate para coger lampernas. Eta beste 5 milioi, pues yo creo que para las deudas e para la familia. Ta nik Karibian kapiatxoa zabaldukot. Oso ondo, oso ondo. Baina hala ere, 20 milioi, baina ze zenbaki daukazue ba? 13. 13. Baina hamairuari ez dagokio 20 milioi. La cona que fizo Fran. Ya es que ya... 13, hamairuari 332 milioi dagozkio. Dirua! Euskal Herria! Ya cerramos el Marlon Brando gastatu arte diru guztia! Epa, Galicia! Venga! Ikusten duzue, pezez gainozka jendea. Bueno, nik ere jantza egin beharko dut bestela hemen. Eta gainera badirudi jabeek oporraldi luze bat hartzeko asmoa dutela. Aitor Rico para Informativos Telecinco.